Hau laugarren urtie da Azpeitiko Udalak eta Azpeitiko Kultur Mailek elkarlanien sorkuntza bekak argitaratzen dituztenak. Eta, guk oso positiboki baloratze dugu urtez urte, jende desberdina idala beka hauetan parte hartzen, eta gaina disiplina ezberdinetako herritar gaztiek parte hartze dela proiektu berritzaileekin eta gaina disiplinan arteko muga horiek hauste dituzten proiektuekin. Berritasun bezala Dinamun aurkeztu ditugu, aurtengo bekak, eta egile da bai Kultur Mailek eta Udalak hausnarketa bat intzebela pixket esatezuna garrantzile eman bertzitzakola sormenai, hortik abilauta etorri zin beka hauek, eta ondoren etorri da espazio hau sormena lantzeko, ez da, Dinamu edana, eta azteko behintzat, hainbat proiektu martxan daude hemen, bekak jaso dituzten pertsona hauek ere hemen ingo ebe lana, eta ja, martxi hartzen nahi geha. Eta pixket helburue bai dela, beti emaitzei erreparau berrin emaitza hori lortzeko itean bide hortan baita bultzada bat ematia. Aurten, 2019ko sorkuntza bekatan, 11 proiektu aurkeztu dira, hauetatik 5 izendia aukera hauek, eta gaur bakoitzek bere proiektua aurkeztu digu. 12.000 euro banaudie 5 proiektu hauen artean, azken urtetan bezala. Eta azpimarra nahi genuke, 5 aukera hau izen baie, 6 baztertuek geldiu diela esan nahi dula. Animau nahi diteu sortzen jarraitzea, urrungo urtien ongoie beka hauek, eta Azpeitin kultura momentu hauetan bizi-bizik dakau. Eta honek hola izeten jarraitzi nahi badeu, berrezko diteu sortzaileek, sortzaile berriek, proiektu ezberdinek, eta horrentako animatzea diteu danak lanen jarraitzea, eta datorren urtetan jarraituko deula beka hau ematen, eta aldan moruen sormen prozesuei behai garrantzile ematen jarraituko dugu. Kultur Mailentzat pozgarria da beste urtebetez sormen bekatara aurkeztu diren proiektuak ikustea. Urtez urte proiektuak sendoagoak dira, eta aurten gainera proiektu horiek garatzeko eta aurrera ateratzeko lekua izango dute Dinamoan. Martxan jarri gara poliki-poliki, Itzaren eskola hasi da, antzerki sormen laborategiaren deialdia egin dugu, badirudi tailerrarena ere bai, eta pixkanaka ari gara eremu guztiei bizitza eta gorputza ematen, eta bide hortan oso importantea da sortzaile berrien lan hau eta sormen bekak hortarako oso egokia dira. Ni Idoia naiz, eta Maria Elorzarekin egingo dut Histeria proiektua, ikusentzunezko bat, irudia eta soinua, baina lanketa elkarrekin egingo dugu prozesua. Musikaldetik nahiko zakarra eta eromenaren antzeko zerbait izango da, eta ni ongo naiz pianoan, Peru Galbete ahotsan, Jordana Otsoa biolinean eta Ilargi Agirre baterian. Eta irudialdetik Maria Elorzak Super 8an grabatuko ditu irudiak, eta lanketa plastiko bat egingo dugu filmean lehia, raiadurak eta holakoak. Eta guzti horrekin histeria bera kontzeptua plazaratu nahiko dugu. Panpina Antzeslana oso proiektu berezi bada. Zerbait oso intimue da, baina ez nahi bakarka proiektua burutzen, bertan Oier Gilan eta Leiraren asekin, sormen prozesua aurre ematen, holtzan bakarrik egongo naiz. Eta Panpinak pixkat kontako iguna da gauza askon artien gure alderdi ilun horiek nola azaleratzeien, eta bere onarpen, ez onarpenakin, horietaz disfrutatzi ere bai. Eta baita ere gure enpoderatziez jendie behira dakeunin, hor pixkat Panpinak hartzulako zentzue. Satiro proiektu abiauzan baleteko puntak elementu eszeniko bezala ibilita fauno edo satiro baten fizikalia sortzetiken, eta ondoren
satiruek dauken esan nahi gaur eguna ekarri eta gaur egungo satiro bat eraikitzie gizarte hipersexualiza bontan eta gure desira eta fantasien inguruen eta gizontasunen inguruko erreflexio bat iteko pieza eszeniko bat sortu da. Azpeitiko mintzak kulturaz kooperatibikin elkarlanin garatuko den proiektu bat izangoa eta oinarrien nahi duna da Azpeitin bizi dien jatorri ezberdinetako pertsonen hizkuntzak jasotzie. Hau da, Azpeitin elkartzeien hizkuntzan funtsa osatzie, bai? Honekin nahi duna da pixkat Azpeitin bizi dien jatorri ezberdinetako kulturara eta hizkuntzatara gertuatzie euskeratik. Ze grabako ditugu elkarrizketak behaiekin bi hizkuntzetan, ez? Alba da euskeraz eta beraien hizkuntzan erantzunek jasoz, eta gero nahi duna da web orri baten edo hizkuntza guzti hauekin funts bat erau. Eta aldi berien nahiko genukena edo gustako litzaigukena da baita ere, beraien kulturako esanguratsuk izan daitezken gauzakin nolabaiteko bilduma bat edo oso. Bueno, nire proiektua sormen eszeniko bada, eta pixka lantzeten gaia da, nola gizarte produktibista honetan, Runinan kultura hartuta marko bezala, zer dan gehatzia eta hausnartzia. Eta hortako, estenan korrika makina batekin egiten dut lan, eta pixka bat investigatzen dut, nola bizi dauteko azkartasunan gizartetan, nola gorputz, lodi eta disfuntzional batetik, nola erabili kreatibitatea bizi dauteko eta erresistentziak sortzeko. Eta hortan nabil.